Eta gaurko hitzaldi nagusiei hasiera emango diena Juan Ignacio Cirac izango da, fisikaria. Hitz gutxitan esan da, ordenagailu kuantikoaren aitzindarietako bat. Juan Ignacio Cirac, del Instituto Max Planck de Óptica Cuántica y profesor honorario de la Universidad Técnica de Múnich. Su trabajo ha sido merecedor de numerosos galardones, entre los que se encuentran el Premio Príncipe de Asturias y el Premio Wolf. El título de su conferencia es Tecnologías cuánticas, del gato de Schrödinger a una nueva era en computación. El profesor Cirac será quien abra la sesión de conferencias plenarias de esta tarde, así que vamos a recibirle con un fuerte aplauso. Hola, muy buenas tardes. Arratsaldeon, ez dakizu ez ze poza daukadan hemen egoteagatik, zuek hor zaudetela, zerbait ikasteko esperantzan zientziaren bueltan. Zientzialaria naizena aldetik, aukera bikaina da hemen egoteagatik, horregatik mila esker DIPC-ri, aukera hau emateagatik, privilegio handi hau emateagatik. Ni Max Planck Institututik nator, optika kuantikoan lan egiten dut, eta goizean albiste bikaina izan dugu, ze gure zuzendarietako batek fisika Nobel saria jaso du, Ernst Krauss. Laguna, DIPC-ren laguna, Pedro Miguel Etxenikeren lankidea, eta, berak agurra bialtzen dizue guztioi. Eta hemen hasiko da nire hitzaldia. Ez dakit gogoan izango duzuen, 2019an hemen izan baldin bazineten, nik hitzaldi bat eman nuen orduan ere konputazio kuantikoari buruz. Urri hasieran izan zen, eta amaitu nuenean, esan izuen, aurrerapen handi bat izateko bidean geundela, ze, esaten ari ziren, emaitza jakin batzuen berri emango zigutela aurki, non lehen ordenagailu kuantikoak kalkulo bat egin zuela, edo egiteko gai izan zuela, kuantikoak ez ziren ordenagailuetan, denbora asko behar izango zuena. Handik, egun gutxietara, hau agertu zen New York Timesen eta beste egunkari guztietan, izan ere Googleek egin baizuen kalkulu hori, buruketa bat hartu zuen, matematika arlokoa, eta hori ebazteko ordenagailu kuantikoa erabili zuen, eta hor, iraultza handia etorri zen. Albiste asko etorri ziren, non esaten zen, gure bizitza aldatuko zela, ordenagailu kuantiko horien esker, industrian, bizitzan, gauza asko aldatuko zirela. Politika ere aldatu zen, izan ere, politikariak jabetu ziren teknologia kuantikoa, giltzarra izan zitekela etorkizuneko politikan, eta gure egoera geopolitikoan ezinbestean inbertsio bat egin beharra zegoela. Horrelako teknologian, industrian ere antzeko zerbait gertatu zen, garai hartan, enpresa batzuk ari ziren ordenagailu kuantikoak eraikitzen Google ez gain, hemen dituzu horietako batzuek, 500-600 enpresa badira gaur egun konputagailu kuantiko horiek garatzen ari direnak, horiek ikertzen, aplikazioak ikasten edo horien inguruan ikertzen. Dakizuen bezala, Euskal Herrian ere, Euskadin ere, IBM-rekin adostasun batera iritsi gara, horietako ordenagailu kuantiko bat ona ekartzeko 6 egongo dira munduan, eta horietako bat Donostira etorriko da, eta horrekin lanean hasiko gara. Ordenagailu kuantiko ez gain, teknologia kuantikoak beste arlo batzuetan agertzen dira, komunikazioetan, azken bizpahiru urteetan ikusi dugu egunkarietan nola lortu diren komunikazio kuantikoak. Hirien artean, satelite bidez, komunikazio sateliteen bidez. Eta komunikazio horiek askoz seguruagoak dira, ezin dira deskriptatu, ezta? Kriptazio sistema hori teknologia kuantikoan oinarrituta dago.
sensoren arloan ere bai, datuak lortzeko, modu asko eraginkorrago batean, horiek ere ikasten ari gara, ikertzen ari dira, ikusteko, adibidez medikuntzaren arloan edo teknologia arloan zer eman dezaketen, azken batean hor datua jasotzen ari dira, eta hortik abiatuta interpretazio bat etortzen dira, eta etorkizuna iragartzen saiatzen dira. Diru kuantikoa da beste arlo bat. Esan bezala, teknologia kuantikoak pilpilean daude une honetan. Zer egin nahi dut gaurko hitzaldi honetan? Lehenik aipatu nahi dut zer diren teknologia kuantiko horiek. Eta gehiena hontaz hitz egingo dut. Eta beraz, aditu etzaretenok, urrats txiki bat eman dezazuen, aurrera, ikusteko edo ulertzen hasteko zer den fisika kuantikoa. Ze badirudi gure bizitzak erabatera aldatuko dituela, datozen 20-30 urteotan. Labur, hitz egingo dut edo, azalduko dut zertarako balio duten, ze aplikazio dituzten, noiz egongo diren eskuragarri. Baina, konputazio kuantikoari buruz hitzaldi gehiago egongo dira, jaialdi honetan, eta beraz azken galdera horiei beste batzuek erantzungo diete, beste hizlari batzuek erantzungo diete. Beraz, ni saiatuko naiz lehen atal horretan kokatzen, zentratzen. Ze hor dago erronka nagusia hizlari batentzat, fisika kuantikoa azaltzen saiatzea ez da erraza inoiz ezer entzun ez duen baten aurrean. Teknologia kuantikoak, non ditatoz? Bi iraultza zientifikotik, alde batetik fisika kuantikoa, mundu mikroskopikoa azaltzen digu, partikula txikienak, gure barrukoak eta gure ingurukoak, eta beste alde batetik informazioaren teoriatik. Hemen dauzkatzue Max Plancken argazkia, berak ekarri zituen fisika kuantikoari buruzko lehen ideiak, eta Shannon doktorea, berak konturatu zen informazioa kopuru fisiko bat dela, masa bezala, neurtu egin daiteke distantziak bezala kilometrotan, ez da edo metrotan. Neri bi liburu ematen baldin badizkidate, nik neurtu ezaket batean informazio gehiago dagoela beste batean. Baina informazioa ez diteke soilik neurtu, konprimitu ere egin daiteke, Laburragoa izan dadin liburu hori. Informazioa zuzendu ere egin daiteke, norbaitek zirriborro bat egiten baldin badu, liburu horretan, behar bada, gai izango naiz berreskuratzeko hor zegoena. Informazioaren teoria horrek fisika kuantikoarekin batera, ematen digu informazioarekin lan egiteko beste modu bat, hasteko prozesatu egingo dugu. Informazioa prozesatzen baldin badugu fisika kuantikoen arauen edo legeen arabera, ez ohiko arauak aplikatuz, horrek konputazio kuantikoa ekarriko digu. Gero, informazio batetik bestera eramaten baldin badugu, transferentzia bat egiten baldin badugu, zer lortuko dugu? Komunikazio kuantikoa. Eta informazio hori jasotzen baldin badugu fisika kuantikoaren legeen arabera, orduan metrologiara iritsiko gara, sensoretara iritsiko gara, eta bar. Hori da, aipatu dizuedan horren guztiaren azalera nolabait esateko. Fisikaren beste lege batzuk aplikatuko dira, beraz. Fizikaren lege berriak erabiltzen ditugun guztietan, aukera berri asko sortzen dira. Eta zenbait abantaila, jakina teknologia kuantikotik abiatuta. Beraz, nik fisika kuantikoari buruz hitz egingo dut orain, hori lantzen baitut, hori baita ondoen ezagutzen dudana, eta horretaz hitz egiten hasteko eta ulertzeko nola lagunduko digun fisika kuantikoak informazioarekin, modu eraginkorragoan erabiltzeko, zer egin behar dugu hasteko? Jabetu behar dugu fisika kuantikoa ez dugula ikusten, ez dagoela hemen inguruan, mundu mikroskopikoan dagoela. Eta hor gertatzen den horretara iristeko, mundu mikroskopikora jaitsi behar dugu, oso txikia dena. Mikroskopio batekin ere ezingo genuke ikusi, ez? Oso ekipamendu bereziak beharko genuke horra iristeko. Atomora, elektroietara, fotoietara iritsi beharko genuke, beraz hor sartu behar dugu. Eta fisika kuantikoan sartzen garenean, mundu horretara joaten gara, mundu mikroskopiko horretara.
Eta orduan hor ispilu batetik pasatzen gara, Aliziarena bezala, ispiluaren beste aldera pasatzen gara, eta gauzak hor oso ezberdinak gara. Lege batzuk ateratzen dira, fisika kuantikoarenak, eta erabat dira ezberdinak, ohikoekin alderatuta. Luis Carrolek azaltzen zigun bezala, ez da? Erabat ezberdina, erabat ezoikoa. Zer da beraz fisika kuantikoa? Mundu mikroskopiko hori azaltzen duen teoria. Max Planck hasi zen arlo horretan lanen 1900 urtean. Txikienetik, tamaina txikienetik, gure munduko tamainetarainokoa azaltzeko gai dira. Partikulak, elektroiak, atomoak, horiek nola batzen diran molekula sortzeko, horiek solidoak edo likidoak edo gasak sortzen dituzte. Osagai guztiek betetzen dituzte fisika kuantikoaren legeak. Oso zehatz gainera. Posible da, gaur egun, posible da predikzio bat egitea, partikula txiki horiek nola jokatuko duten adierazteko 17 digito adierazlerekin. 17 guztira. Eta esperimentu bat egiten baldin badugu, esperimentu oso komplexuak, eta neurtzen azten baldin gara kontuatzen zara, baietz, 17 digito horiek aterako direla. Oso zehatza, inoiz garatu den metodologia zehatzenik. Oso bitxi egiten zaigu, oso arraro egiten zaigu, baina kontrola handia daukagu horrengan, ze oso zehatza da erakusten digun guztia. Baina fisika kuantikoa, denbora asko da garatu zena, transistoriak, laserrak, eta bar, zientzia hori dute oinarri, baina hasieratik konturatu ziren, fisika kuantikoa sinesten baldin bagenuen, eraginak filosofiatik eratorria ziruditela, eta ez hainbeste fisikatik. Eta hortik sortu ziren, hain ezagunak diren eztabaida horiek, ezta? Einsteinek zituena, 1920 inguru horretan. Ezin baitzuten sinetsi natura hain harrigarria izan zitekenik. Objektuen propietateak oso modu bitxian gertatzen dira. Eta propietate batzuk, objektu batzuen propietateak ez daude ondo definituta. Nik, kasu honetan, ikusten dut hemen atrila, hortxe dago, badakin nun dagoen, eta bultzatzen badiot, pixkat mugituko da. Baina, mikroskopikora jotzen baldin badugu, hori jada ez da egia. Objektuen propietateak jada ez daude definituta. Objektu bat leku askotan egon daiteke aldi berean. Propietate hori oso harrigarria da, oso bitxi iruditzen zaigu, baina hori horrela da. Fisika kuantikoak esaten digu, hori horrela gertatuko dela, isolatuta dagoen bitartean, baina behatzen dugun momentuan, orduan aldaketa etortzen da. Nola azaltzen du fisika kuantikoak? Oso modu sofistikatuan, eta guk urte asko behar izaten ditugu hori ikasteko eta ulertzeko, baina minutu batean esan behar banu, horrelaxe azalduko nuke. Mundu mikroskopikoa behar bezala isolatuta dagoenean, partikulen bizitza unibertso ezberdinetan banatzen dela. Unibertso batean, leku batean egongo da, eta beste unibertsoetan beste leku ezberdinetan. Eta unibertso horien kombinazioei gain jartzeak deitzen diegu. Beraz, mundu mikroskopiko horietan gain jartze horiek ikusten ditugunean, partikulen propietateak ez dira definituta egon, unibertsio bakoitzen ezberdina direlako, horregatik esaten dugu ez daudela definituta. Bestalde, fisika kuantikoak esaten ditugu isolatuta ez dagoenean guk behatzen dugunean, orduan danak desagertzen dira, unibertso guztiak desagertzen dira, eta bakarra geratzen da. Eta hori erabat ausaz gertatzen da. Eta hori ez zitzaion gustatzen Einsteini. Berak, ez zuen uste, jangoikoa dadoetan jokatuko lukela. Ez, gauzak ezin dira ausaz gertatu, hori uste zuen berak. Voy a poner un ejemplo, un pequeño puzzle, para poder representar y ahondar un poco. Bueno, puzzle moduko bat eskribatuko dizuet orain.
Inbidia handia diote fisika kuantikoa ezagutzen ez duen jendeari esaten diote, inbidia handia ematen diala medizinan, medikuntzan, lan egiten duten hoien ganako, ze analogiak erabiltzen dituzte, eta esaten digute, begira, hau mugitu egiten da, saskibaloian gertatzen den bezala, eta fisika kuantikoan hori ezin dugu egin, ez dago antzeko ezer. Partikula batek propietate asko ditu aldi berean. Beraz, paradoxa bat ekarri dizuet hori azaltzeko, ez da? Ikusteko paradoxa horrek nola konponduko duen fisika kuantikoaren auzi hau. Hasteko, esan nahi dut eztabaida filosofiko horiek, 30-40-50-ko hamarkadetan emantzianak, katu honen historiak arri zigutela, ez? Partikula batek bi gauza egin ditzake aldi berean, baina hori estrepolatuko bagenu gure mundu honetara, adibidez, posible litzatekeela katu bat aldi berean bizirik eta hilda egotea, isolatuta baldin bazegon behintzat, baina kutsa barruan baldin bazegon, baina kutsa hori zabaldutakoan, orduan, soilik edo bizirik edo hilda zegoela ikusiko genuen. Eta kontu ez dakigula bizirik eta hulda dagoenak. Ez, unibertso batean bizirik dago eta bestean hilda dago. Eta biak batera daude, baina tapa igotzen irikitzen dugunean, orduan, propietateetako bat gelditzen da definituta. Hori, ridikulua da, hori katuekin ezin da egon. Ze mundu mikroskopikoan besterik ez da gertatzen. Erabat isolatu behar ditugu baldintzak, eta katua isolatzen saiatuko bagina, jakina hil ingo litzateke, ito ingo litzateke, oxigenorik gabe. Esan bezala. Munitzeko irudi bat ekarri dizuen, nik bertan bizi naiz, eta hemen, kale batzuk dauzkagun, hemen goa ikusten duzue, bakoitzak bere izena, Oskar du izena honek Luis, beste honek Teresa, ze esperimentu egin nahi dut? Hemen, bi lagunek walkie-talkieak hartuta, bi puntu horietan egongo dira, eta hemen dagoen beste pertsona batek utziko die autoi pasatzen. Bi bide dauzkate, bukara iristeko goitikan joan daiteke, eta hortik Luis edo Teresa kaletik joan daiteke, edo betik abiatuta beste ibilbide hau egingo du, eta goitik eta betik beste puntu horretara iristean. Walkie-talkieak erabiliz, batek esango du, autoa badoa, hori pasatuko da, beste autorik ez, eta irteeran, esango du, begira, Teresa kaletik atera da, urrengoa, abiatuko da, Luis kaletik. Luis, Teresa, eta bar. Esperimentu hori askotan aplikatuko dugu auto horiek erabiliz. Baina fisika kuantikoaren antza ardezan, argia itzaliko dugu, ze guk ezin dugu hori behatu, ezin diogu horri erreparatuko, horrela irudikatuko dut, hemen sarbide bat daukagu, behar bada tunel bat jarriko genuke, baina gauzara bera egiten jarraituko dugu. Walkie-talkieak dauzkate, bi pertsonaiek, eta, hemen autoa pasatzen hasiko dira, eta hemendik ateratzen diren auto guztiak, Teresa kaletik aterako dira, eta hori da aukera bat, ez? Behar bada denek erabaki dute hori egitea, Teresa kaletik ateratzea. Horrein aldatu egingo dugu esperimentua. Zer egingo dugu? Munitzen, lan asko egoten dira, errepidetan, hemen txebezela. Horrein, lana jarriko ditugu, bideko lanak, eta orduan, autoak ezingo dira horti pasatu. Eta denek goiti joan beharko dute. Hemen betik ezin dira pasatu, hemen zulo badago, eta hortik erori ingo lirateke, eta ezingo lukete atera. Beraz, argiak itzaliko ditugu, eta zer gertatzen da? Walkie-talkia, badoa, lehenbizikoa. Eta lehenbizikoa pasatuko edo aterako da Teresa kaletik. Bigarrena, Luis kaletik. Hirugarrena, Teresa, Luis, horrela. Hau, esperimentu bada, egin genezakeen, zeinetan kaleaz baldin badago oztopatuta, Teresa kaletik aterako liateketanak, eta oztopo bat baldin badago, batzuk aterako dira Teresa kaletik eta bestea Luis kaletik. Oso simple ikusten duzuen bezala. Zuetako batzuek konturatuko zineten, behar bada, ezinezkoa dela hori horrela gertatzea. Ikustagun zergatik den ezinezkoa. Ikusi ditzagun, bi bilbide horiek. Autoetako bat hartuko dut, hemen goitik pasatuko zena, oraindik ere,
argia itzalita, Hemen dagoenean lehen egoera honetan, lehen puntu horretan, hori zabalik baldin badago, irekita baldin badago, beti kale honetatik irekiko da. Lehen esperimentu hartan, denak Teresa kaletik atera dira. Bigarren kasuan, hau itxita baldin badago eta autoa hemendik baldin badago, batzuetan atera Teresa kaletik eta beste batzuetan Luis kaletik. Baina nola da posible goitik datorren auto horren erreakzioa kale hau irekita edo itxita egotearen baitan egotea? Ez da posible? Ezinezkoa da? Pentsazazue pixka bat. Konturatuko zarete hemen trampa bat dagoela. Norbait esaten ariko zaio beste honi ubokitoki bat erabilita, ez dakit nola bakalea itxita dagoela. Ze pertsonari ez da hemen betikan pasatu, edo berra, beti pasatu da, konturatu da, baina zerbait berezi egiten ari da, zerbait arraroa. Beraz, gure munduan, mundu makroskopikoan, hau, ezin da gertatu, trampa egiten ez badigute behintzat, ezin da gertatu. Oain ikusiko dugu, mundu mikroskopikoan bai gerta daitekeela. Esperimentua ezin dugu autoekin egin, ze ez daude, ez dira isolatuta egongo, ez gara inoiz horrekin aurkituko, baina ekipamendu nahiko merke batzuekin egin dezakegu. Interneten eros ditzakegu, laser bat erosi dezakegu, ispiluak, semi-espejados izenezkoak, alegia, argiaren parte dati pasatzen utziko dute eta bestea islatu egingo dute. Eta gero, detektagailu bat, fotoiena, 500.000 euro balio du, eta zer egiten du, klik, fotoiak antzematen dituenean. Esperimentu simple bat egingo dugu lehenbizi, lasarra jarriko dugu, ispilu erdi ispilotua jarriko dugu, eta orduan, argiaren parte bat, alde batetik pastuko eta bestea bestetik, eta detektagailua jarriko ditugu, eta hor klik batzuk entzungo genituzke, batzuetan alde batean, eta beste batzuetan besteetan. Zer esaten digu horrek, zer adierazten digu horrek? Jada bagenekin zerbait, argia fotoiek osatzen dutela. Beraz, argiak fotoiak dauzka. Bigarrenik, esaten digu hemen zerbait arraroa dagoela, hausaz pasatzen baitira, ez dakigu nola, zergatikan edo noiz gertatuko den bata eta bestea. Ados, hori ez da garrantzitsua. Baina orain, lehen autoekin egin dugun hori, egingo dugun maila honetan. Antzeko zerbait, hemen jarriko dugu ispilutu bat, beste reflektante bat, zertarako ze orain fotoiek bi aukera izango dituzte, goitik juteko aukera izango dute edota beti pasatzeko. Eta hemen elkartzen direnean, aterako dira eskuinera edo gora, lehen autok egin duten bezala, ez? Lehen alde batetik abiatu, baina bi leku ezberdinetatik atera. Beraz, egoera berbera da, baina orain mundu mikroskopikoan gaude. Hau ala ere laboratorio batean egin daiteke, ez da ezer sofistikatua behar. Esperimentua egiten baldin badugu, eta argia itzaltzen baldin badugu, fotoie begiratzen ez badiegu, aurreko egoera aurkituko dugu. Fotoiak hemendik sartu direnak, gero danak leku berean antzemango ditugu. Autoen kasuan bezala. Orain egingo duana da, fotoiak geldiarazi, pasatu ez daitezen, eta behartzen baldin baditu danak goitik pasatzen, eta argia itzaltzen baldin badet, zer gertatzen da, fotoiak hemen antzemango ditugula, hemen eta hemen, klik ikusten duzue. Beraz, lehengo egoera berbera da, autoekin azaldu dizuena, baina orain fotoiekin. Lehen esan dizuet, ezinezkoa zela, ezin dela gertatu, zergatik, ze hortzegoen autoak jakin behar du, zabalik dagoen ala ez, jakiteko zer egin behar duen. Eta ez da posible, ez dalako beti pasatu. Hemen gauza bera esango nizueke, ez da, esperimentu honetan, fotoi jakin behar dute goitik jakiteko behian daudela. Hori esaten digu fisika kuantikoak. Hori deskribatzen digu, esperimentu hori deskribatzen digu eta beste asko ere bai, eta esaten digu, hemendik ateratzen den fotoiak horrelako gainjartze bat sortzen duela. Unibertso batean gora egingo du eta bestean eskuinera joko du. Eta horietako bakoitza islatu egingo da, eta gero berriro bat egingo dute, eta unibertso horiek bat egingo dute, azkenean bat aterako da eskuinaldean, eta fotoiak hemen ikusiko ditugu. Aldiz, bigarren esperimentuan, gainjartzea sortzen dugu, baina nola nertu egiten dugu, unibertso hori desagertu egiten da, eta bakarra geratzen zaigun, orain fotoia
gora pasatzen da, unibertsoa banandu egiten da, eta bi unibertso ditugu, bata goian eta bestea eskuinaldean, batzuetan eskuinekoa neurtuko dugu eta bestea goikoa. Zen neurtzen dugunean, desagertu egiten da bietako bat, eta orduan propietateetako bakarra existitzen da, geratzen da. Azken batean, esperimentu honek esaten diguna da, ez da oso sofistikatua, egin genezake ikastetxe batean, ekipo aurreratu batekin, fotoia pasatzen baldin bada bide beretik aldi berean, fotoi horren bizitza ea banatzen den bi unibertso horietan. Hori modu teknikoan esaten dugu fotoia gain jartze batean dagoela, normalean 0 balioa ematen diogu goitik pasatzen denean eta bat eskubitik badoa, beraz gain jartze badago 0 eta baten artean, eta gero, esaten digu ere bai, behin unibertsu horiek izan ez gero, detekzio bat egiten dugunean, detektorea jartzen dugunean, orduan desagertu egiten dira eta bakarra gelditzen da. Badakit zuei irudituko zaizuela oso harrigarria. Kontatu nuen nire amonaren pasadizo bat, egon nintzenean hemen, nire amona galiziarra zen. Ez zuen eukan kultura handirik, 12 anaiarrebak zen, zarrena zen, eta bere anaiarrebak zaindu behar izan zituen. Eta nire doktoregoa otesi egiten nintzenean duen da, 30 urte, azaltzen daudenak katuekin esan zian Ignacio, hau hori oso dago, baina ez esan inori. Beraz, gauzako ladia. Esperimentuak egiten dira eta sofistikatuagoak dira, segurtatzeko inork ez digula iruzur egiten, eta hau honek bereziki eman zuen, Janobek egin zituzten esperimentuak fisika Nobel saria jaso zutenak joan den urtean, hain zuzen ere ikusteagatik natura arraroa dela eta gain jartze hauek egon badaudela, eta fisika kuantikoaren lege hauek egiaztatu daitezkela esperimentalki. Eta behin fisika kuantikoaren propietate horietaz hornituak egon ondoren, hain bere bizikoak direnak, sortu eta desortu ditzakegu unibertsoak nahi dugun bezala, orain harritzeaz gainera eta galdera asko egiteaz gainera filosofikoak gainera, behar bada gure inguruan gertatzen diren gauzak ez daude definituta, eta behatzen ditugunean bakarrik definitzen dira, ematen du liburu bat dugula, idatzea ez dagoena eta begiratuela idazten doa. Hori da alderdi filosofikoa. Eta baita ere, esaten digu, ispiluaren alde horretan lege hauekin erabilitzak egula gauza bere bizikoak egiteko. Hau da, autoen kontu hau ezin da gertatu gure munduan, mundu makroskopikoan, ez kuantikoan, baizik eta bai gertatu daiteke mundu kuantikoan, beraz uste dugu, mundu kuantikoan egin ditzakegula egintzakegu gauza batzuk mundu honetan ezin ditugunak egin. Eta horretarako teknologia kuantikoak erabili, lege ezoiko hauek erabili, prozesatzeko, transmititzeko eta informazioa lortzeko modu desberdin batean eta emateko aukera batzuk, gaur egun ordenagailuetan lortzen ez duguna edo egungo komunikazio sistemetan. Ara, azken batean, konputagailu kuantikoa ezari baldin bagara, ez dute hainbesteran egiten fotoiekin, beste fisikaren propietate batzuekin lan egiten dute. Ez dute fotoien bideekin lan egiten. Esate baterako imanen propietatekin lan egiten dute. Imanek badu polo iparra eta polo egoa, eta ego iparra mandatik egorantz begira, edo berantz, eta fisika kuantikaren arabera, posible, balin bada, ipar poloa gorantz eta berantz eukitzea, baita ere gain jartze hori izan dezakegu bietan. Beraz, zirkuitu elektroniko bat izan dezakegu, non korrentea mugitu egiten da erlojuaren orratzen mugimenduan edo kontrara. Eta fisika kuantikoaren arabera izan dezakegu gain jartze bat bi posibilitateekin aldi berean. Hauek dira materia makroskopikoak, ez dugu inolako propietari kuantikorik ikusiko, baina mundu mikroskopikoan iman txikiak ditugu eta zirkuitu txikiak, eta hor egin ditzakegu gauza hauek. Hau da, atomo bat iman txiki bada. Une bipolar bat du, beraz iman baten antzera jokatzen du, eta izan dezake ipar poloa gorantz begira bat esleituko digu, bestea berantz emango diogu fisika kuantikoaren arabera, bi unibertsoak aldi berean gain jarrita. Eta supereroaleen kasuan, mikroskopikoetan, gauza bera egin dezakegu tamainu oso txiki-txikien, eta propietate hauek behatu ez bakarrik fotoiekin, baita ere atomoekin, eta supereroaleekin. Eta egoera interesgarriagoa da, asko jartzen baditugu batera, eta baldin baditugu atomo mordoa, supereroale mordoa, eta jarri ditzakegu atomo guztiak ipar poloa gorantz begira. Eta orduan 0,0000 izan genezake edo denak gorantz begira, eta hietako bat
iparpola berantz begira, beraz horrekuko genuke 0,0001 edo hainbat goraka, beste batzuk beraka, eta begiratzen baduzue zenbaki esponentzial badago kombinazioetan, konfigurazioetan iman hauekin. Hora, 0,0, bat, 0,02, beraz bat ber n, non hori da dugun atomoen kopurua. Eta fisika kuantikoaren arabera, konfigurazio hori guztiak egon daitezke paraleloan bizitzen, hau da, unibertso kakotxartean paralelo horietan. Eta izan dezakegu aldi berean, bi ber n zenbaki esponentzial bat unibertsoak aldi berean, baina n atomoekin bakarrik. Eta horrek ematen digu potentzia ematen die potentzia ordenagailu kuantikoei. Baldin badakizu zer diren lege esponentzialak, oso ikusgarriak dira, espektakularrak. Adibidez, 300 atomo bagenitu, eta kombinazio kopurua, hau da gain jartze aukera izango izateke bi ber 300, orduan 10 ber 80, 0 ikuko genituzke, eta hori izango litzateke barion guztien partikuleen kopurua baina gehiago unibertsoan. Beraz, 300 atomorekin bakarrik sortu dezakegu hainbat gain jartze, hau da, milaka aukeren gain jartzea imaginatu ere ezin dezakeguna. Beraz, ordenagailu kuantiko batek zer egiten du? Hori egiten duen zuzen ere. Erabiltzen ditu gain jartzea hauek guztiak, fisika kuantikoaren legeak erabiltzen ditu, kalkulak egiteko paraleloan, hau da, unibertso batean egiten du kalkulo bat, beste unibertsoetan beste kalkulo bat, beste unibertso batean beste bat, eta horren beste daudenez, kalkulu mordoa egin dezakezu aldi berean. Eta horrek potentzia are handiagoa ematen dio, hau da, kalkulak egiteko. Ordenagailu kuantikoei alegia, nik Feynman deitzen diote ordenagailuen paralelismo kuantikoa, baina hori ez da dena. Nik gain jartze horiek izateaz gainera, hau da, aukera ugari ditut, kalkuluak paraleloan eginez, azkenean begiratu beharko dut, behatu beharko dut, ikusi beharko dut zein den emaitza, kalkuluaren emaitza, baina behatzen dugunean desagertzen da eta bakarra gelditzen da. Beraz, orduan, ez dut inolako abantailarik gain jartze horiekin guztiekin. Beraz, konputazio kuantikoa ez da bakarrik oinarritzen konputazio paralelo horietan baizik, eta egiten duena da, egiten du guk ispiluak erabiltzen genituen bezala, kolapsatu erabili egiten dira gain jartze hori oso modu berezian, eta orduan uzten digu kalkulak egiten modu desberdin batean, eta izan ere konputagailu kuantikoek ustiatu egiten dituzte gain jartze hori guztiak, eta ustiatu egiten dute interferentzia hori, hau da gain jartze ditugunean, elkarren jartzen ditugu, eta horrek ematen du bakarra. Beraz, ordenagailu kuantiko batean zuk egingo duzuna da, gain jartze horiek sortzen hasi, kalkulo paralelo pila bat, eta gero asmamena erabiliz horiek denak gain jartzeak elkartu egin barko ditu, gero ez da ditezen gain jartzeak egon, baizik eta emaitza bakarra, eta emaitza hori zuzena den. Beraz, ordenagailu kuantikoak, eta ordenagailu kuantikoak hain zuzen ere, ustiatu egiten dituzten gain jartzeak, eta horrela eraginkortasun eta segurtasun handiagoa lortzen dute. Eta nire ikuspegitik, atzera eginez pixka bat, esan nezake teknologia kuantikoak edo konputazio kuantikoak ez dituzte gauzak bizkorrago egiten, baina egiten dute modu desberdinago batean. Lehen kalkulak egiten genituen mekanikaren legearekin, abakoekin, gero pasatu ziren elektronikaren legeak izatea, ordenagailu pertsonalekin, ordenagailu elektronikoekin, orain ditugu fisika kuantikoaren legeak, eta aukera mordoa ematen dizkigu. Egin ditzakegu gauzak modu desberdinean, eta horrek abantaila ematen digu. Beraz, mezu garrantzitsu bat, eraldarazien nahi dizue dena da, ordenagailu kuantiko bat ez da bizkorragoa, desberdina da, beste modu batzuk erabiltzen ditu, kalkuluak egiteko. Eta, ze kalkulo egin daitezke ordenagailu kuantikoekin, zertan erabili ditzakegu oso ondo dakigu, orain, erabilitzakegula problema zehatzak ebazteko. Adibidez, kriptografiekin lotutako arazoak problemak erabilitzakegu ere bai, problema zientifikoak ebazteko, superordenagailuekin ezin dugunak konpondu, fizikarekin eta kimikarekin edo materialen fizikarekin lotuta gaudenak. Eta evidentzia ere baditugu jakiteko lagundu egiten duela optimizazioak egiten prozesu industrialetan eta datuak aztertzean eta adimen artifizialarekin ere bai, baina dute ahalmen
ikaragarria problemak zientifikoak ebaztean, batez ere fizikan eta kimikan, eta baita ere kriptografiarekin lotuta dauden problema espezifikoetan. Eta galdetuko genuke orduan. Kontatu diguzun hori guztia, gain jartze horiek, azkenen horrekin problema zientifikoa bakarrik ebatzeko baditugu, nola lagunduko ditu hori nire bizitza pertsonalean, bai, DIPC-ekin goituzte kalkulako beto. Baina pertsona arruntarentzat, nola lagunduko digu honek. Eta, hau, ebazteko, 80 urte egingo ditut atzera, lehen ordenagailu klasikoak egin zirenean, ez kuantikoak. Orduan genuen Colossus adibidez, eta ordenagailu hauek sortu zirenean, garai hartan, bi aplikazio zekizkiten. Asmatzen duzu zeintzuk izan erabizitezken problema zientifikoak ebazteko eta mezu sekretuak enkriptatzeko. Ez zegoen beste aplikaziorik garai hartan, baina denbora igaroala, eraikiz joan ziren, hobetuz joan ziren, eta askoz ere aplikazioak gehiago aurkitu ziren. Garai hartan ezinezkoak zirenak. Baina guk hause egiten dugu. Jarrera oso antzeko bat izan. Pentsatzen dugu ordenagailu kuantikoak balioko dutela gauza batzuk egiteko, baina gauza asko gelditzen dira oraindik aurkitzeko. Beraz, hau da beste mezuetako bat. Nik uste eraman dezakezuena zuen etxera. Ezagutzen ditugu aplikazio bakar batzuk, bai ordenagailu kuantikoetan, baita ere komunikazio kuantikoan, baina seguruenez garatu ala garrantzitsuenak oraindik aurkitzeke daude. Eta horrek hori erakusten digu historia. Gai izan garenean muga bat teknologiko bat gainditzeko, lege berriak ditugunean, ez genuke imaginatuko zeintzuk izango lirateken etorko diren aplikazioa. Bueno, hainbat teknologia daude, gehienak hainbat plataformatatik eraikitzen ari dira, ordenagailu kuantikoak eraikitzen ari dira, zali asko daude lasterketan, ordenagailu kuantikoen lasterketan, batzuk ioi atzitutan daude, batzuek 40 atomo dituzte, qubits bit kuantikoak, 40 tamar, gero bete ere supereraleak ditugu, esan dizuet nola funtzionatzen duten, hauek 127 ditu onak karreko dutena, baina IBM-ko beste batzuek 400 dituzte. Baita ere beste sistema atomiko batzu ditugu, Rydbergen atomoak, asko ari direnak aurreratzen azken aldian, 300 bat atomo dituzte, eta gainera ikertzen ari dira nola eraiki ordenagailu tekniko kuantiko hauek beste sistema batzuekin, diamanteko bakanteekin, fototeknikarekin, fototronikarekin. Beraz, oraindik ere eraikitzen ari dira prototipo batzuk egon badaude, batez ere goiko hiru horiek jadanik kalkulo batzuk egiten dituzte, arazo akademikoetan. Gaur egungo ordenagailuak baina potentzia gehiago ematen digute, eta garatzen eta sortzen ari direnak. Eta zergatik ez ditugu hemen? Fisika kuantikoa oso sentibera delako, sensiblea. Guk begiratu dela, zerbaitek interaktuatzen baldin badu, orduan desagertu egiten dira gain jartzeak eta jadanik ezin dugu abantaila hori erabili. Fisika kuantikoak ematen dizkigun abantailak, beraz, isolatu egin berritugu, eta oso zaila da sistema guztiak isolatzea. Beraz, erroreak sortzen dira, prototipo hauek noizean behin bits kuantiko hauetako bat, 0 eta bat horiek aldatu egiten dira, eta orduan guk nahi ez bezala akatsak sortzen dira, erroreak eta bi bide erabiltzen dira, eta ostiralean hitz egingo dizue teoriei buruz, Gilek hitz egingo dizue, errore horiek konpondu daitezke, baina zaila da, denbora asko beharko da errorea konpontzeko, eta horrek ekarriko luke ordenagailu kuantiko bat erroren konpontzearekin, beste aukera bada errore horiekin bizitzea. Hau da, gaur egungo prototipoekin badakigu abantaila izan dezakegula hainbat konputazioetan. Beraz, ez ditzagun erroreak ebatzi, nahiz eta oso potentek izan, nahiz eta emaitza zehatza ez esan, informazioa atera dezakegu problema batzuk ebazteko. Honekin bokatuko dut, hau da, denboran egineko eskala bat, konputazio kuantikoan jakiteko non gauden gaur egun. Lehen esperimentuak, lehen prototipoak, eraiki ziren giro akademikoan 96. urtean, 2012an industria, Google, IBM eta beste batzuk bete-betean sartu ziren, 2019an, orduan iragarri zen, supremazia kuantikoa, edo abantaila kuantikoa, hau da, prototipo kuantiko horrekin, nahiz eta erroreak izan, kalkulo bat egin ahal izan zen, lehen superordenagailuekin egin ez zintzena, orain gaude NISC garaian horrek esan nahi du ordenagailu kuantikoak erroreekin, baina helburua da aurkitzean aplikazioak eta problema interesgarriagoak batzia izateko ordenagailu kuantiko hauekin, prototipo hauekin, naiz eta erroreak izan. Eta aurrerago ez dakigu izango diren 5, 10, 15 urte,
Da johilik egingo dizu horri buruz, izango ditugu ordenagailu eskalagarriak. Eta horiek egingo dituzte kalkuluak guk nahi ditugun bezala. Inolako errorerik gabe. Beraz, sartu berri gara NISC aroan, errora dituzten prototipoen aroan, eta orain galdera premiazkoena hauxe da, hemen egingo dena Donostian bertan. Hau da ordenagailu kuantiko hauek erabili, IBM-ek dituztenak, jakiteko ze aplikazio izan ditzakeen oso azterlan interesgarria eta garrantzitsua da, eta hementxe egingo da, Donostian. Eta honekin bukatzen dut iruzkin batzuekin. Lehendabizi, teknologia kuantikoak egia esan une ezoiko batean gaude bere bizikoan. Gu une honetan zailagoan gara urteetan, eta solasalek eman genitzake erakusteko jadanik funtzionatzen duen zerbait. Jadanik badaude aplikazio bakar batzuk, eta beste batzuk ikertzen ari dira epe laburrera. Bate aipatu dut, eta seguruenez, orain bizi duguna, gaur egun, naiz eta ez konturatu asko, bigarren iraultza kuantiko bada. Odangen jartze hori eta fisikaren lege hauek gero eta gehiago aterako dire gure bizitzan eta aplikazioetan, ez bakarrik ordenagailu kuantikoetan, baita ere, beste sistema batzuetan. Eta azken mezua hauxe da, seguruenez, aplikazio garrantzitsuenak, teknologia kuantiko hauetan, oraindik ere aurkitzeko daude. Honekin, eskerrik asko zuen arretagatik.